sun. I'll be sitting when the evening comes, watching the ships. Ura bere presentziarekin, unibertso fisiko eta geografiko oso bat sortzen duen bizi iturri bata. Elementu errepikakorra literaturan, eta aldi berean, arriskuaren eta ziurgabetasunaren ikur. Urak gainezka egiten duenean azpian uzten ditu inguruak, baita Etxeberriatarren artxipelagoan ere, non 2103 urtean, ia urperatuta geratzen den Euskal Herria. Podcastetik komikira, Xabier? Bai, eskate bideo paro egiten egin artxipelagoa eta gustago horrekin. Gazteentzako, hau ja adin guztientzako izango dalako, gaztenetatik hasi eta nagusien arte. Bai, podcasta pixkat ja helduagoentzako da, eta eskatu ziguten ITB-tik komikiaren egoitzapen egitea gazteagoentzat, baina gazteagoentzako funtzionatzen du eta baita helduagoentzako ere. Badaukazu egileak zarete, Etxeberria anaiak gero hitz egingo dugu, nortzuk parte hartu duten komikian, baina basabiltzate Xabier azkenaldian komikiak sortzen eta komikiekin aratona esango dugu, bidaiatzen bebai eta hizkuntza ezberdinetan kaleratzen eta zemozko esperientziari da izaten? Polita, egia esan polita. Hasi ginean komikitan baita ere izan gendun suertia kanpoan argitaratzekoa, buian komikiakin. Eta hauekin ere artxipelagoa bai gabiltzela kanpoan argitaratzeko kontaktutan eta beste pare bat komiki azkagu hor bidean ja atako dianak. Liburuak badakar bai albiste pozgarri bat zuentzat, zertarako aukeratu dute eta hasi izango duzu etzi? Bai, hori da, etzi astelenian, Baionan artxipelagoa aurkezten, ekitaldi berezi bat egingo dugu, Europako autoren eguna, ospatzea da martxoako 25an, bigarren urtez jarraian antolatzen dute Europatik, eta Europa mailako idazle elkarte ezberdinek ekitaldiak antolatzen dituzte, eta Euskal Idazle Elkartetik proposatu ziguten Martin Davila hori, artxipelagoarekin egitea ekitaldi hori, eta oso ohore bada guretzat, eta gaina Baionan, Etxian, eta gauza politia izango da. Badau, momentu oparoa da, komikiarentzat, basabiltzate bizitzen berriro beholako loralditxu bet? Bai, nik uste euskal komikia, ez dut esango urrezko aroa esatea, pixkate igual handi ustekua geratzen da, baina bai urte honak eidala igarotzen, Xabiroi eta Xabiroi inguruan sortu zen komikilari eta autore taldea lan asko egiten nahi da kanpuan, garai onak diela euskal komikiarentzat. Bueno, aprobetxatuko dugu Orion gaude, Ibai Ertzean, paraje derra, irauten digun. Bai, eguzkiak. Sartuko balolako historiolako distopiko baten. Jakintzazue, mendikan gutxire 3 olatu ondi etorreko direla, eta hau urpean gatuko dela, hortaz aprobetxatu, irakurtzeko, liburuak gordetzeko, gero, gaudenean danak gure uarte txikietan eta zer irakurri izateko. Bueno, hitz egingo dugu liburuari buruz eta gainera, sortu duzuen imaginario guztiari buruz, apurtxo beti izan dalako irudimen ariketa ederra suposatzen dute zeuentzat. Bai, guretzako, abenturazko historia da, baina guretzako bai izan dela abentura bat historio hau. Sortu zanetik, Martin Davilok eta Oier Arantzabalekin, eta, bai podcasta sortzea, hiru denboraldi, unibertso oso batzuk esan desun bezala, gero ITBek aukera mantzigun baitere komikia digitalen atatzeko, gero digitaletik zaraen liburura, paperera, izaten nahi da dana oso abentura olatuan aparretan gabiltza horrendik, ez? Kontu asko, hitz egiteko, geu bakarrik ez, batuko zaigu, 3. kasu honetan. Ez da besteik. Martin Anaia dator. Hori da. Lotu kupel horieko beto itxasoak eramango ditu eta.
eleberritik komikira, pelikulatik komikira, komikitik beste formato batzuetara, ikusi dugu denetarik, baina kasu honetan podcast batetik dator komikia, eta pentsatzen egon naiz, komikia zabaldu eta mapa honekin guzti zarrituta etorkizunean zer datorkigun, ezta? Urazpian geratzen geranien. Bai, egia zen, gaina mapa hori, aipatu neder baitera Xabier Sagasta egina dela, Xabier Sagasta ilustratzaileak. Mapa hori, hasieran pentsatzen egon jaren historia, simulazioko programa batetik atera egin ditun NASAren simulazioaren aplikazioa dago, interneten aurkitu egin duen, eta joan ginen jotzen, 200 metro gehiago, 100 metro gehiago, zer gatzean... 500, bai. Eta 500 zein, hementxe utziko dugu. Bai, ez ederra, ikusten egon nahielako eta oso entretenigarria dalako hau ikusti, noraino igoko litzateken ura, eta Martin, pentsatzen egon nahi, hau oso bizuala da, hau nola adierazi hitzetan, eta hitzetan adierazitakoa nola adierazi marrazkian bebai, guztiz ezberdina dalako? Era bat ezberdina. Zagaina, gu literaturatik agatoz, egin genituen Archipelagoa podcastaren gidoia idazterako komiki hainbat egin genituen, ordan pixka bat itzulpen hori irakurtzeko soilik dan gauza batetik ikusteko dan lenguaje batekarako itzulketa egin genuen, baina Archipelagoa podcastarekin gertatu zitzaigun berriz beste buelta bat dela zera entzuteko bakarrik. Ordan gidoia, elkarrizketak dana prestatu behar da, kontutan izenek entzuteko bakarrik dela, ez? Eta, gero berriro beste bulta etorri zitzaigun, zeben ja podcastaren gidoia egin da geneukala, podcasta bera ja estrenatuta zegoela guztete lehen da biziko bi temporada gutxienez, EITB-tikan ere proposatu ziguten, zergatik ez dugu egiten komiki digital bat, eta gero digitaletikan paperea ere sartu egin dut, eta berriz, entzuteko bakarrik izan gidoi eta histori hori moldatu behar izan ginen irudi hizkuntza batea, ez da, izan da pixka bat horrelako ariketa bat. Podcasta arrakastatxua, eta purtsuet, esan duguna, fikziotik eta ezberdina, jolasa esatera nindoan, zuek badakizu ezer egin, gidoiak egiten zabiltzate, baina, klaro, hor, efektua sartu behar da, dinot, guztiz, sortzelan ezberdina dalako, komikian badaukazue, eskarmentu hori bebai, jolasa nabil esaten, jolasa badalako lan handia bebai, ez da? Bai, hori da, beti jendeak esate izun kontua, ez, ze ondo, ez, gustatzen izun lan bat eitia, ez, bai, ondo, gustatzen egiten lana da, eta gustokua deu, baina lana da. Horrek ez du gentzen, gainera, kasu honetan, ez, lehen da biziko aldia zen, soinu fikzio bat idazten genduna, horre lanketa bat izan zen, normala baina handiagoa, eta gero Martinek esan du bezala soinu fikziotik komikira beste lanketa bat baita ere, ez. Eta gaina, begiratzen nintzen, ondela parata aste hon ginen Madrilen, audio industriari buruzko zebatian alako jardunaldi batzutan, eta han bateke Javier Zelaia, audio mundon eta oso adituan batek esatezian, ez zula ezagutzen podcastetikan komikira salto egintzun produkturik, eta egia zen, gero begiratzen honetan kuriosidadez, eta bakarra aurkitu dut. Bai aurkitu ditutela komikitik podcastera egin dutenak, Marvelek eta DCek eta komiki argitaletxe, multinazional handi horiek badauzkate esateateko Spidermanen podcasta edo Batmanena, baina alderantziz ondik ez du saltorik egin, eta gu jakin gabe ariketa hori egin genduen. Gomendatzen dudan liburua Elur Gorrituaren Egunak da. Amaia Telleriak idatzia eta Laida Ruizek ilustratua. Eta denon artean argitaletxeak plazaratua. 36ko gerran girotzen den novela ilustratua da. Amaiak etxean jasotako testigantzen bitartez unkitu egiten du irakurlea, berriro ere. Gipuzkoa barnealdeko familia batean jasotakoak biltzen ditu, gerraren gordintasuna erakutsiz, baino odola eta krudelkeria kalbo batera utzita. Laidak bestalde
irudiak jarri dizkio, atal bakoitzari. Txuri beltza erabili du hortarako, eta iruditzen zait oso tonu goxoa ematen diola liburuari. Beraz, gomendioa heldu zein gaztetxoentzat duela ia 100 urte gurean gertatu zena jakin dadin. Danok egiten duguna, askotan, literatura eta liburu pelikula egiten danien, ezberdina da gure irudimenean sortu dan guztia, eta gero pelikulan ikusten duguna, dinot pertsonaiak eta, apurtxu beti izan dabe podcasta irudimen ariketa bat, danon aldetik, orain komikia dator, ez dela pelikulia, baina apurtxu beti zeuen marrazkiak eta zeuen proposamen bizualarekin zatozie, zederra hori bai, dinot. Bai, ze gaina, nik uste daukana, zuk ondo esan dezuen bezala, azkenean da, liburu batetik filme batea pasatzen denean, ni pertsonaia hau ez nuen nola pentsatzen edo, eta ez pertsonaiak bakarrik, ez? Artxipelagoa daukana da hori da, pixkat uniberso, mapakin hasi zetan, nik uste ondo dagoela, eta pixkat uniberso guzti hori da sortu behar izan deguna, irudikatu egin behar izan deguna, ez da berdin historia bat, ez da gaur egun Donostian kokatzea, jende guztia badaki Donostian gaur egun nolako dan, pixka mundu guzti hori, egoera berri guzti hori sortu behar izan dugu, bai animalien aldetik, bai klimala aldetik, eta orduan, gutxi gora behera hori podcasterako sortu ginula, orain komikira ekartzea, ariketa bat suposatu, bai gu gidoilari bezala, eta bai marrazkilari entzatere noski. Gaina hor pixka bat moldaketa bikoitz bat egon da komikira begira, ez? Podcasta pixka bat helduagoentzako planteatutako historia bada, hau hasieratekan gaztetxoagoentzako planteatu dugun, ez eta, helduak eta danak irakurri dezaketen noski, eta orduan pertsonaiak berak ere behar bada guk podcasteko gidoan zeudenak baino gaztexeagoa dira, ez dakit. Aitziber Garmendia batek egiten du jare protagonistaren ahotsa, eta Aitziberre gerrazi egiten zuen, bere irudia hain gaztetxo nerabe kasik izatea, ez. Ondo dago, nik uste, Sanbiek oso marrazkilari hona da, Sediaz kolore gilea ere bai, eta oso lan bikaina egin dutela, oso guztua gaude. Aukeratuko nuke, behar bada inezaguna ez delako, Tene Mujikaren Miren Itziarri idazkiak eta olerkiak. Alde batetik idazkiak dira emakume abertzalei ze egin behar dituzten aberriarekiko eta jainkoarekiko. Eta bestetik dira poesia intimistak. Uste dut, pizkundearen bi aldeak, hau da, alde politikoa eta alde kulturala ongi islatzen dituela. Azken egunetan frantsesezko liburu bat irakurtzen dut, naiz eta astapainan ingelesez idatzia izan zen. Fantasiazko liburu bat da, Terry Pratchettek idatzia. Baitzen da, euskaraz egen dut izen burua, 8. kolorea, eta hori da Tolkienen mundua hartzen du, fantasiazko mundua, baina bertan, historioan dena absurdua da, eta irriten dute asko, eta gomendatzen dute liburu hau bai. Nik kantatu eta dantzatu egiten du Mendiak liburuko gizakiaz den edozein. Orkatzak, onjoak, marabila bat iruditu zaizkit. Bustirik geunden kanpoan, alaxe esaten zigun aireak, bustirik zaudete. Bustirik zaudete, bustirik zaudete esaten zigun. Eta egundainoko hotza egiten zuen kanpoan. Eta mingain bero batez etortzen zitzaigun ama, oroitzapenen goxoa emarian. Esaten gabiltz, zeuena gidoia. Bai. Hasierako ideia zeuena, Oier Arantzabalbea aipatu dugu, Alexanbi eta Sabiaz, kolorea emoten marrazkiak egiten, argi izan duzue, ze talderekin egin hau guztia? Sanbi zan guk egarbi genduna, da punta-puntako guritzen zeudela punta-puntako marrazkilari bat, bizkitarra, lanian Europan eta dabilena, eta bere marrazkiak oso esan dezagun europarrak dira, abenturazko gaztetxoentzako estilo hortan
ezagunak egiten zaizkigun, ez dakit, Tintin edo Tintin puntu bat badauka. franko-belga linea engarbikuak, eta gero Sergio guk ez genduen ezautzen Sergio Sediaz, kolorista, baina baita ere da argitaletxe handiekin lan egite duen artista bat, eta Alesen laguna eta aspalditik zeukaten ilusioa elkarrekin lan egiteko proiektu batian, eta pixkate dena egokitu zen. Eta gero beraiekin lan egitea, imaginatzen dedanak izango dutela, gozada bat izan da, baina benetan izan da gozada bat, eta gaina oso erraixa izan da. Ez da egite, guk adibidez gidoia idaztekoan, joera daukagu, ja eszenak ere nola jongo den marrazkileari adierazte, ez bakarrekan zer esango duen bakoitzak edo zer gertatuko den, baizik eta gure ustez planoak hartaina izan behar duen, zabala izan behar duen, gutxo gora bera nola kokatuta dauden, baina, desde logo askatasuna usten diogu marrazkileari hortarako, ez? Eta, beha, adibidez, sortzen juntzanean pertsona, ni jare horrela irudikatzen dut, edo kapitaina horrela irudikatzen dut, eta izan da junet horreko lan bat, ez dugu nahi euki inungo arazorik, oso horreiz jundana dana, ez? Adostu beharreko ala ere, dinot? Bai. Ideia gazteguna dalako, baina ondo. Baina egile esan, jasotze genduen bakoitzian bere, emaila irekita, horri alde bat gehiago. Irekitze genuen bakoitzian, oparitxua, txaliteko. Bakarren batien nola zerbait esan diogu aldatzeko, ausartu geha, koloretan ez, daltonikoak geralako. Baina, beti sorpresa polita zian, gero baina, beak bere aldetikan ipini du baita ere, antzeman zaio, La Guerra de las Galaxias, Star Wars salia dela, alako toke gate jaskirek eta Eibarko soldaduen armadura, gero alako uzak eta Itza ingo dugu apurtxu, eta bestak beste distopia bat izango da, Orwell arro egongo zan. Archipelagoaz, seguro. Dinot, Afrikako ligak eta hemen mundua nola geratuko dan, bestak beste 3 olatu erraldoi etorriko dira, larrialdi klimatikoa. Gustatu zaitet esaten gabiltzanak gaztiagoentzat bai, komiki eskuartean jarrita, gogoeta egiteko baliogarria izango delako, larrialdi klimatikoa esaten gabiltz, otxube dator, etorri arte. Kasu honetan etorri da. 3 olatu handi, eta zer gertatu da? 2003 urtean. Lehen mapan esaten hasi gen bezala, 500 metro igo da itsas maila, eta horrek ekarri duna da, mundua gaur egun ezagutzen dugun bezala, bertan bera erortzea. Ez kontutan izanik eta datu objektiboa da, populazioaren gehiengoa 2 baino gehiago kostaldetan bizi dela, industria gehiena ere kostaldetan kokatu da dagoela, mundua gaur egun ezagutzen dugun bezala, desagertu egin da ordurako. Komunikabideak desagertuko dira, teknologiarik ez da, industria jende asko hilko da, eta bizirautea lortu dutenek, bestelako muinoetan hartu beharko dute aterpe hori, archipelagoak izango direnak, eta euren artien, biziraupena ez da? Hori da. Eta horren, orden berri bat dator mundu mailan. Martinek esan du bezala, kostan zeuden eta behar bada lauagoa zian lurraldiak urpien gatzeia, Alemania, Rusia, Estatu Batuak, Txina, eta... Hori jo. Baina, hori jo potentzia ez da hondik, baina, eta gatzeia ur gainean, Europa inguruan jozagun, Alpetan, Germaniar Konfederazioa, eta Atlasagatik eta baita ere lurrasko mantentzen dutelako urretikan kanpora, Ipar Afrikako liga. Horren, hori dira bi potentziak Europako testu inguruan gainontzeko archipelago txikiak eta konkistatu edo menpeatu nahi dituztenak. Eta tartean dago Euskal Archipelagoa, Gernikeko arbolarik ez, baina Gorbeiako arbola egongo da. Gorbeiako badian dagoan, Gernikako arbolan oinordeko bat, eta nintzen batzarra, eta oain arte izan da buru jabe, baina neutrala, eta horren, bi potentzioen artean, ze alde hartu erabaki behar da. Proiektu digitalen diseinuan lan egiten duen norbait dela, noizean behin narrazio liburuak
argitaratzen dituna eta hilabetean behin zutabeak idazten dituen norbait. Galdera hori planteatzen denean, esaldi hori esaten denean, nik uste esaten dela askotan badakigunean bestea zertaz ari dan. Eta ukatu egin nahi dugunean egi deseros hori, beste esaten ari zaigun egi deseros hori. Eta askotan hitz egiten da gizartean dagoen ulermen falta edo komunikazio faltari buruz, baina nik uste beste gai polit badala ulertu nahi ez dituzken gauzak ulertzen ditugunean eta hor gertatzen den hortan, ez? Eta behar bada esaldi horren atzean pixkat hori ere badago. Sortu da esperimentu bat bezala, esan azkeneko urteetan arpietu naiz nineu entzat beste hizkuntza batzuetan newsletter pertsonalagoetara, pixkat onerako eta txorrerako blogen leku hartu duten newsletterretara, eta probatu egin nahi nun formatu desberdin batekin eta genero, momentuz norabide bakarrekoa den genero epistolar batekin, eta baita ere bide edo kanal berri bat eman beste formatu batzuetan eta beste euskarri batzuetan argitaratzen ditudan gauzei, eta momentuz esperimentu bat bezala sortzen da newsletter bada eta hori da, asmo handirik gabe ere bai. Nik usteet zoriontsuak edo ondo pasatzea derrigortzen gaituzten egun horiek direla. Niri gertatu izan zait edo udak edo gabonak izatea, besteek behartzen zaitu edo dago halako presio sozial bat disfrutatzeko edo ondo egoteko edo alai egoteko. Eta niri horrek presio horrek asko tristetzen nau, zen zirkustantzien bat gatik ez bali daukazu aukera pozik egoteko, horrek sekulako aldea edo distantzia eragiten dizu inguran dituzun hoiekiko, ez? Eta horrek tristetzen dago bastante. Azken aldi honetan gez eta gutxiago nabaritzen dut hori, baina bai, gertatu izan zait. H batzuk, beti eukitzen ditut zarantza H batzukin. Eta noiz jarri eta noiz ez jarri, eta badaukat esaldiak idazteakoan daramadan prozesu absurdo batengatik koma gehiegi jartzeko joera. Eta gero kontatzen ez, joazen komak direla gehienak. Gustatu zitzaigun asko, esate baterako irati komikitik bebai, zelan protagonista, beldurtzeko ezer ez daukan emakume neska gazte bazan, zeuenan bebai, eta azte ondo datorren hori bebai, dinot, apurtxu bete bakoitzari bere lekuak eta emoteko, protagonistak bakoitzak izango du bere zaugarriak, ez da oso maitagarriak diedanak. Bai, Nizar berare, Jare da protagonista historia honetan, argi eta garbi. Nizar eta Iker daude, lehen da biziko demoraldien ezain beste Iker, baina bita iruan bai. Baina egia da, zuk esate desuna, saiatu ginela soinu fikzioen podcastian protagonista emakumezkoak izatea ezberdinak, eta horretik esate bateako guri asko gustatzen zaigun, ez da personaje sekunderatik izan, bada kapitaina, ez hemen erdian dagoen kapitain hori. Bada piraten kapitaina, gaiztua, ez da guztiz gaiztuare, gaiztua bada, baina ez da pixak grisetik gane badu, baina bai da, beti prestatzen alkohola atea du, ezpatakin, baina emakumezkoa da, eta da piraten burua. Nik uste hor genero hori konstante egin dugun gauza bat izan da bai podcastean, eta bai gero noski komikian, genero eta genero rolen inguruan, ez gara guentzindare bakarra, baina guk ere hori ekarri nahi izan dugu, pixka bat austura bat, eta nik uste hori gainea, ez gaztetxoentzako begira bakarra, baina gaztetxoei begira garrantzitsua dela, izatea roloiek, indarra ez lotzea bakarrika maskulinitatearekin, indar fisiko esan ere. Ausardia hori, eta gauzak egiteko kemena. Gaiztoa izatearena emakumeetan eta badao, ez da landu izan da, baina ez behar bada bilano paper hori nun bilano nahiko maskulinoa da nolabait esateko, akzioarekin lotuta dagona, eta soldaduetan baitere, buruzagietan baitere, agintarietan sartu izan ditugu,
Orduan, bueno, lanketa pixka kontziente bat izan da, iruditzen zaigulako garrantzitsua dela, ez. Gero azpitrama horiek bai, Aitona ikusten nabilelako, Aitor irati, aipatu dut, irati bat hau, beste pertsonaia bat, hauek zarrak izango dira, eta hauek ezagutu dute mundua egon zan moduen aurretik, sekulako respetoa izango diote. Dinot, distopia honetan badauz gauze honak bai. Jakintxuekiko miresmen hori, asanbladak, sartzaroa, bai. Bai, hor daude, hiru pertsonei daude oraindik, ura, ondamendia gertatu aurreko munduan jaio zirenak, eta hortaz horren oroitzapen batzu dituztenak, eta bat da Irati, bestea da Aitor, horre gertzen dena zean azalian, eta bestea Jurgi, eta horiei printza deitzen jote, garai bateko dana puskatu zeneko printzak, eta horiek batzarran, Euskal Archipelagoen batzarrean, ahots garrantzitsua dira, eta horrek baitere gero zer esan nadoka, spoilerrek egin gabe, baina zer esan nadoka historian. Bai, nik uste, aparte abenturazko podcast bada, abenturazko liburu bada, eta komiki bada, baina gu bai ideia bea, planteatzeko garaian, zegoela galdera bat, ez dakitela, ez dugu erantzun. Esaten joan ez dakitela berra erantzun dugun. Guzti hau gertatuko balitzak eta dana dakigu aldaketa klimatikoarekin, atetan daukagula, gertatzen da, ez da, abiapuntua archipelagoaren hori da, gertatu egin dela. Zerbait ikasiko genuke? Zerbait ikasi dugu? Hobeak ateako gara. Hobeak, hori da, pandemiarekin gertatu zen bezala, ez? Hobeak irtengo gara. Aldatuko dugu, edo berriz akatz berreinetan eroriko gara. Eta nik uste, hor, benetan muinean dagoen galdera hori dela, ez? Eraman gintun, ez dakizek, teknologia, askundearen puntu bateko onaino, gerrek eraman gaituzte honeaino, iristen da, hiru olatu ondo etortzen da ondamendia, eta berdin jarraitzen dugu edo nola gaude, ez? Bai, ja pixka mikrotik personalatik anazita, bai, pixka badia orden geopolitiko baten inguruan edo. Misteriozko eleberri poliziako bata, desagerpen baten inguruan dijoana. Beste hainbat gai aipatzen ditu, tratu txarrak, jazarpena, elikagaiekiko harreman toksikoak, sexu indarkeria, besteak beste. Liburu honetan, Leire Aizeainen kasuetako bat ezagutzen dugu. Honetan, neska baten desagerpena agertatzen da. Jazine izenekoa. Andoni Iso da lehen susmagarria. Jazineren bikotea. Liburu honetan, kasua eramaten duen inspektorea jarraitzen dugu. Ideietan, pentsamenduetan, galdeketetan. Misterioa argitutzat izango dela dirudienean, egoera korapilatu egiten da, berriro ere. Eta antzinako misterio bat azaleratzen da itzeletatik. Ezer ez da dirudiena. Idazleak, liburu hau idaztearen helburu jendea entretenitzea izan du. Misterioarekin jendea pentsarazten jartzea, eta gutxien espero den momentuan, historiak bire bat ematen du. Misterioa, intriga, ezin egona gustoko badituzu, mendekoaren hazia da zure liburu. Zar zaitez, misterioaren atzaparretan. Eroso zaudete, zauek, komiki formatuan, dinot, galdetu dizuedalako lehen, kamaraz kanpo bai besabiltzi idazten, bestak beste, zure poesia liburuekin gozatu dugu, Martin, eta esan zu, apurtxu edoan nabil, Xabier, eleberrizek azeta, eta esan du, daukagun lan guztiarekin, bestak beste podcast bat aurkeztu barri, eta basabiltzate bestelako saltxaskotan sartuta bai. Bai, saltza gehiagitan behar bada, baina... Alere komikiarekin eroso, ez da? Bizoketa batera lan eginda, itzulpena, esan didazue? Hor gabiltza, bai, onginen Angulemako entzean azokan atzerriko argitaletxe batzukin, guztu bat eginean, oan gauzatu behar dute kontratuak eta, baina bai, archipelagoa beste hizkuntzetara atatzeko hor gabiltza. Eta beste komiki proiektu batzutan ere bai, datorren urtean gauzak ondo diala pare bat atako dira. Eta, soinu fikzioan ere jotazu, egia esan, beste bat atadugu golobiontea, IT podcasten, eta beste bat atako da Laizter. Orduan, ez dakit Martinei poesiak idazteko demora noiz ematei jon, baina,
Bueno, Gutxi idazteu, gidoia, eta horretik... Zorionez edo zoritxarrez, poesiak gutxi gora bera 5 urtean behin ateratzen ditut, tantak ajuten dira... Plankinkenalak. Gero egingo dizugu galdera, gordeta egon dira kajoian, orain? Gordeta kajoian ez, ajuten izelako pixka dola osatzen pixkanaka, baina bai, bada baita ere hildo bat edo lanketa bat, galdu nahi ez detena, eta behar detena egia esan, ez da... horrameste nahiagatik egiten dutela, beharragatik ere egiten dut, baina egia esan azken aldean sara edo folioi askotan sartuta gaude, baina egia esan guztietan disfrutatzen nahi geha, hori esan behar dago. Egin beharra zegoen bebai, ez da? Esaten gabiltz, gaur hizkuntzan gabiltz, eta soinu fikzioan, eta maila handiarekin zabiltzaten lanien, eta produktu horiek egiten eta eskaintzen, eta, EITB-ek erakusten ditu. Badago aukera, dinot, eta entzule moduen, asetzeko moduen, egin behar zalako, bestela atzien geratzen gara. Bai, nik uste audioan kasuan oantxe edala estanda egiten mundu guzti hori, eta euskarazko audio produzioa Formula 1ko konparazio bat eraltzarian pole positionen kokatu dela, oso ekoizpen onak daude, ez artxipela bakarrik, baita ere beste asko, ez da lokatzak adiz ondaz sariak idazi zituen zen podcast bezala oso onan podcasta da. Eta komikiakin ere, lehen esan detena, nik uste euskal komikia ere ez dakela zer lotxatua, kontrakua, mundu mailako beste herrialde askoten itedan komikiakin. Eta euskarak ere horre egon behar du, landu darik gabe. Egon falta egon behar du podcastetan, egon behar du komikitan, egon behar du poesian, ere berritan, saiakeran, leku guztietan egon behar du, eta hontan ere bai. Eta, nik uste danon artean lantxukuna egiten egala, eta ojala pixka bat hausaretzea, zen nik uste hori ere behar bada, komiki gintzana adibidez garbiago ikusten dut, pixka badagola saretze bat, baina podcast gintzan ere saretze bat sortzen elkarra elikatu gaitezken eta elkarra indartu. Gaztetan egin zuen Jose Sako komikigileak Palestinara bidaia eta han jaso eta bizitakoak eleberri grafiko eder honetan erakutsi zituen. Obra politiko eta historiko honenetarikotzat jotzen den artelan honek 1996an American Book saria irabazi zuen. Ture detektibeak Las Palmaseko La Isleta auzora eramango gaitu oraingoan bizirik irauteko helburu bakarrarekin. Horretarako borrokalari profesional gisa arituko da eta bere bizitza jokoan jarri. Inguratzen duen naturari begi poetikoz behatzen dio egileak, bere ustez bertan aurkitzen baitu gizakiak, batez ere, atseden eta aterpea zaurituta dagoenean. Ez alferrik, poesia liburua zaurituei dedikatu die. Poemategi honek 2023ko Irun hiriko Kutxa literatura saria jaso du. Askotan egoten naiz pentsatzen euskal literaturan eta euskal sorkuntzan orokorrian, ez? Kejatzen geha arrazoiz askotan, ez? Merkatu txikia daukagula, komertzialki ere gure mugak ditugula, eta pentsatzen dute horrek ere bueltan manbarko guneokela ideia horri, ez? Muga horrek abantaila bihurtu beharko genituzkela, nolabait gauza askeagoak sortzeko, ez? Nolabait merkatuaren baldintza horiek gure ez ditugunez eta zoritxarrez edo zorionez baldintzatzen ez gaitunez, ez dakit, pixka libreago eta pixka gauza ausartagoak planteatzeko aukera ditugula euskal sorkuntzan. Guk hori adibidez artxipelagoan bertan sentitu dugu, gure buruari nolabait muga horiek jarri gabe pentsatu dugu, zergatik ez dugu distopia bat pentsatzen beste mundu mailan daude produkzio handiak bezala, komikigintzan baita ere hori nabaria da, sorkuntza batetikan eta askatasun handi batetikan aigeala aurrera pausuak ematen, eta nik uste hori gogoeta hori beharrezkoa dugula, ez? Ez pentsatzea bakarrikan, ez ditugulako saltzen ez dakizen bat, milaka ale, ez ditugulako gure produkzioa behar bada, beste plataformetara eta eramaten,
ba gure txikian horrek berak askatasun bat ematen digula eta nik ausardi hortarako dei bat egingo nuke, ez.